eta gripe daude. A, B eta C. Birusa ikusten duzuenez, handia ematen du ezta? Gripea kutsatzen da, hitz egiten deunen, nolako tantan txiki batzuen bidez, zasartzen ezkigu sudurretik eta hotik, eta kutsatzen denean. Eskua xaboiarekin ondo garbitu. Limoia ez du jaten, baina baita ona izan daike. Usten dituzuen bezala, sintoma izan hauen ez aizutuko gure baino. Hori gartzen du, baina izan hemen ezurretan, denatan. Oian egon, eta aurre asko edan. Eta gripa da gaixotasun, oso kutsakorra, eta hori gezurra da. Gripea berez, hietako zorritxo horiek. Gripea okazunean, sintoma batzuk eduki itzazkezu. Adibidez, gripe zarra batzeko aholku batzuk izango dizkizu. Eta janari osasuntsua ere jaun behar dira. Gripea zarrapatzeko kirola egin behar da. Eta medikun emandako botikak ohean hartu behar dira. Kaixo guztiok, laugarren paiakoa gara eta pentsau dut ez zuela jakin nuen daun hasia eta erakutsi zaizu. Hemen ikusten zuen nola kutsatzen da, badaki norbaitek. Bai? Hola, kaixo. Erara badau, gaixo. Ondo orkestren opresa eta nahiko genuen nola zuen bizitzarako. Ikia da, kontagiatzen do bate daukenen da, neguan eta udazkenean gatu. Eskuak xabotakin garbitu txortoa hartzea. Badakizu zene jartzen dituzte txorto. Eta baita behin eskerrik asko etortzeagaz eta beste bat. Kaixo guzti hori, gu lau hamaneko ikaslea gara eta osasunari buruz lanketa bat egiten ari gara. Eta gripea urte honetan gogor jotzen duenez, gripari buruz hitz egingo dizuegu. Gripea da birus bat sortutako gaixotasuna eta oso kutsakorra ere. Eta hemen falta dienak seguro ona gripekin daudela. Eta ez dela ondo sentituko baino. Egun batzuk oan egon eta urtikak hartu sendatzen da. Eta griparen birusa infekta daiteke animali batzuei eta pertsonei. Gaixotasun hori hegazti kutsatzen dute. Gripasiarra da hori da urralde hori, hor gripasiarra gontzen eta niko oso zagartu zen eta 4 milioi pertsona hil zituen. Gripe espainiarra mugizik toki, hemen, toki hauen onkan egontzan gripea eta zaintzan 1918 eta 1919. Eta mundu oso azkar zabaldu zen eta 1 milioi pertsona hil zituen. Gripea Mexikon hasi zen. Zudetenen 3 urteko gelan eta gure lehengo mailan. Hori hasi zen Mexikon, Amerikan, eta gunatzen horrean turistak eta pasatze bakorra, eta guten nintzenen bere etxea, nadien etxeta, kurtsa uten ziren nahien lagunai eta. Hola, mundu oso arte eta munduen alertan jarri zen, eta gu, lehenengo behan dudenen, egoten ginen bakoitza bere basokin. Hola, bati bali mazokin gaixotasun bat edo beste ez
egin egun oso azkar kutsatzea. Udazkenean, lokile horrak hautza baldin bada ere oso azkar kutsa daiteke. Eta ikusten zuten bezala, udaz horiek puntito ikusten zuten. Hori da birusa, eta birusa da tori baino 10.000 aldiz txikikoa. Eta puntito bakarrik ikus daiteke mikroskopio batekin. Bida, da gripea toki askotakoa. Eta bida, gaude hemen, eta horrean normalen iristen da gripea hemendik, asiatik. Birusa goitzen da airetik, eta baita jendek asko bidaiatzen dut, harrapatzen duen gripea, etortzen duenea, eta hemen kutsatzen. Hori da, gripea kutsatzen da, hitz egiten duenen, eztura egiten duenen, edo ministiko egiten duenen. Baina baita, arnasa botatzen duenen, ateratzen bada virus bat, eta beste norbaitek arnasten bado, gehi ere gripea hartu zaio. Hemengo bideon ikusiko zaitzea, baina hemen ikusten den mantxa berde horiek, ez ikusten, horiek die virusak. Hemen ikusten.
nik esan hori zueke, itea kirola, zera gure barruko babes sistema, bueno, gauza batzuk birusa bezala zurian askoz txikigo, baina adibidez, polizi batzuk bezala daude gure barne, eta etortzen da gaixotasuna, eta egiten da burruak. Eta polizi horiek indartzeko, behar da kirola egin. Eta baita, C vitamina hartu. Baina C vitamina hartuta, ez da frogatuta gripea sendatzeko ala ez hartpatzeko balio duen. Baina gure elikadura honak gure gorputzari hori egiten du. Eta baita gure babes sistemari. Batera egokia erabili behar dugu. Adibidez, txamarra, alkohola, eskuratuak, txapela eta abar. Jantzi horiekin bero sentituko gara. Bideoan ikusi dugun bezala, gripea oso errez eranzten delako eskuetan, oso komenigarria da eskua xaboiarekin askotan garbitzea, baina ez bakarrik bazkalduta gero edo afalduta gero. Eskuzikin dauzkeunen garbitu gartien. Eta txertoa hartu behar da, zeba urtero txertoa laguntzen da, birusa laguntzen dalako. Eta orduan, medikuk esaten dutenen, txertoa hartu behar da. Baina gaixotzeko era asko daude, eta orduan oso ona da jakitea zer notako zaigun gaixotzen gani. Baina guk nola dakigu gaixo gauden edo ez. Jarraian dauzken sintoma hauekin egiaztatuko zuen. Adibidez, ondoeza. Ondoeza gaizki sentiaraziko dizuta giaretako eta ezurreko minekin gaizki egongo zea edo. Gero eta oso ekoa da buruko minekitzea gripea harrapatzen duen eta oberena da edu batei esatea beraiek zueneko betzeko zerbait egiteko. Gero baita izerdieta utzikarak dira oso erok eta honena da oian egotea bero-bero eta sendatzen jutea. Seguro nahi, zuetako denok eukidezuela gripea eta jakingo dezuela oan sortzen zaizkigun gusto txarroiek. Orduan, gusto txarroiek sortzen die emendo arrastoien bidez eta orduan hauan sartzen zaigu zapore txarro eta emateko pixkan nazka. Gero oso komenigarria da gorputzen eta batez ere horregin beroa sentitzen badu maden hartzea temperatura. Eta 37 gradutik gora balimoak ezue, esan nahi da sukarra bezuela eta 37 gradu baino gehiago ez balimoak ezue, ja egora hori lasaiagoa da. Baina guk nola zerbait inbarrauko edo gripea sendatzeko ezin geha geldi honez egin gabe. Eta guen emango ezkizuegu ahalko batzuk. Adibidez, medikuaren gana joatea, medikoaren gana joten zeanen, behak esatik zu zein barrok ez du poliki hori sendatzen jateko, baina behar kaso emar zailo zatik ez bain baina kaso egiten ez ezertako balio medikuna jotea. Zuek esan duen bezala, nola medikuk asko dakiten, medikuk ematizkiguten botikak eta beti lagunduko egute, peskat, gure gorputze sendatzen laguntzea. Gero baita, oran sartuta behar da, zeba, nola dakio, makinek esan duen bezala, dauzken polizi batzu bezala sartuta gorputzen eta horiekin gartzeko, bain behar da, login eta energia gure eskuratu. Gero baita likido asko da. Sukarraren ondorioz, itean geha deshidratatu. Geritzen gela gorputzen urgutxan. Eta horregatik, inbarrok urretasun asko da
vitaminak eta dauzkate. Eta gure esaten. Lasaiak. Gero baita, lasaiak gara probetzen, zeba nola ez dan egun baten basatzen gripea, gain barrauke oian egon, ikastola eta lania jungabe, zeba bestela, gure ugokoi eta kontagia bete bio. Gero baita, nola lasaiatzen jani egun gogea, hobeto, utziko ditugu egun txarroileko latzea, eta hobeto segituko. Eta gero, gustau zaizue? Bai. Eta zerbait ikasi dezue? Bai. Hoizan gure asmoa zuen eguneroko bizitza, daukezuen gaixotasun bat, hobeto ezagutzea eta gaixotasun nahi daukezuenik zer